Horrek ez zion batera graziarik egin eguzkiari. Zeru aldean zeuden odei batzuei deitu zien desertu hartara joan zitezen. Odeiek zerua estali zuten. Palmondoa hotzak hartu zuen eta bere halaxe euria egiten hasi zuen. Hasieran, euri langarra izan zena, zaparrada bihurtu zen. Eta palmondoa, blai eta kuskur eginda, bere adarretatik euritantak nola isurtzen ziren begira egon zen. Palmondoa, hotzak akarbatzen zegoela ikusirik, eguzkia urrikaldu zitzaion, eta berriro zeruan agertu zen. Zer moduz, Palmondo? Galdetu zion arro. Nire bizitzako esperientziarik zoragarriena izan da. Erantzun zuen Palmondoak, bere adarrak posikara zastinduz. Marrazkia. Lore bat marraztu dut, eta loreak esan dit, lorontzi bat marraz ieza dazu. Eta nik lorontzia marraztu dut. Lorontziak esan dit, leiho bat marraz ieza dazu. Leiho bat marraztu dut, eta leihoak agindu dit. Eguzki eder bat marraz ieza dazu. Eta eguzkiak haizea eskatu dit. Eta haizeak mendiak, eta mendiek ibaiak, eta ibaiek arrainak, eta arraintxoak marraztera ninduala, Anderinoak esan du, bale, orain matematikako fitxa bat egin behar dugu. Eta ibaiak arrainik gabe gelditu dira. Diligentzia. Kalean dagoen auto zahar abandonatu batean sartu gara jolastera. Pellok eta beste mutilek esan dute indioetara jolastuko garela eta auto zaharrura diligentzia bat izango dela. Neskak diligentzian sartzeko eta beraiek atakatuko gintuztela. Eta gero zer? Zuek indioak ikusi eta desmaiatu egin behar duzue. Eta guk horixe egin dugu. Gero nik esan dut alderantziz egiteko. Eta Pellok esan du ezetz. Beraiek ez direla desmaiatzen. Eta neskak azarretu egin gara indioena egin nahi dugulako eta beraiei tokatzen zitzailako diligentziakoak izatea. Azkenean, onartu dute, baina autoa inguratu dugunean, ateak zabaldu eta tiroka hasi dira. Inor ez da desmaiatu, eta gu berriro azarretu gera. Mutilekin ez dago jolasterik. Zer egin beldurrak gaudenean? Beldurra apo handi bat omen da, gure baitan lo dagoen apotzarra. Batzuetan esnatu egiten da, eta saltoka hasten zaigu petxu barruan. Horrelakoetan, alferrik da berarekin hitz egiten hastea. Orduan, gero eta salto handiagoak ematen baititu, bihotzetik eztarrira, eztarritik sabelera, sabeletik burura. Nire aitonak dioenez, holakoetan egin dezakegun gauza bakarra kantatzen hastea da. Kantatzen hasiz gero, apoa harriturik geratzen da. Kanta hura nondik datorren jakin nahian. Gero, kanta ikasteko gogoa sartzen zaio eta adi-adi egoten da. Baina apoak ez omen dira musikarako jaio, eta logura sartzen zaie. Tontatu bezala egiten dira, eta ia konturatu gabe lo seko gelditu. Eta orduan, sosegua etortzen zaigu. Psikologoa. Anderinoak ipuin labur bat idazteko agindu digu. Nirea gelako laburrena izan da. Honela zioen. Ikastola batean, haur guztiak oso txikiak ziren. Egun batean, haur bat galdu egin zen eta zorri batek jan zuen. Eta inorretzen konturatu. Amaiera. Benetan laburra ire ipuina, esan dit Andereñoak, eta keskatua sumatu dut. Handi pizka batera galdetu dit, ea nire ipuina gizon bati erakusten utziko niokeen, eta nik baietz erantzun diot. Gizon horrek psikologo du izena.
Txolarrea. Gaur, txori bat sartu zaigo ikasgelan. Ez dakit oso ondo nola gertatu den. Nik Karmelerekin kromoak trukatzen ari nintzen eta. Bat-batean, algarak, lasterketak eta oihuak. Guk, buru altxa eta txori txiki bat ikusi dugu ikasgela barruan. Itxi ezazue atea, esan du batek. Itxi ezazue leihoa, esan du besteak. Denok hasi gara txoriaren atzetik, eta gaixoa eroturik zebilen. Ustekabean lehiorantz zuzendu da, eta bidea libre zuelakoan kristalaren kontra jo du. Soinu txiki arraroa egin du, tok! Eta gero, seko erori da lurrera, plof!